Errepideko bihurgunen amaieran, upategi baten goialdean aurkitzen da Azurmendi. Berdea du zerua. Hosto fresko, salbia, ezkai eta basabelarren usaina. Lorategi baten barruan dagoen beste lorategi batean sartzen naiz, eta bertan, egurra, berdea, ura aurkitzen ditut. Piknik bat eskaintzen didate, mokadu leun bat, kurruskaria bestea, likido azkena. Dena Euskal Herriko ardo freskagarriarekin nahastua. Azurmendi mahastia da, haizeari monumentu bat. Bidaia, astera doa. Urrezko mokadu bat eskaintzen didate, eta osa baia garbitzen didan infusioa. Oiala jetxi eta beste zenatoki bat azaltzen da. Salda leun eta zehar argia ematen didate, eta zimiko bat sentitzen dut ariman. Gaileta zoragarria, zainzuri kotoia eta perretxiko ostoen txanda da. Liluratuko nauen melodia baten hasiera nago dudarik gabe.